Eusko Jaurlaritzak 85 milioi euro bideratuko ditu aurten alokairua ordaintzen laguntzeko. Halaxe jakinarazi du astearte honetan Gobernu Kontseiluaren ostean Denis Itxaso etxebizitza sailburuak. Diru laguntza, merkatu librean alokaturiko pisuen kuotak ordaintzeko erabiliko dute, babesturiko etxebizitzarako sarbidea lortu ez dutenen kasuan. Hasiera batean, 65 milioiko zuzkidura aurreikusi zuen Jaurlaritzak afera hau kudeatzeko, nahiz eta orain, 30 milioi eurotan areagotzea espero dute. 25 urteko gizonezko bat atxilotu dute Bilbon, emakume bati sexu erasoa egin izan egotzita. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazitakoaren arabera, astelehen goizaldean jazo zen erasoa eta emakumezkoak salaketa ipini ostean, iluntzean atzeman zuten gizonezkoa sexu askatasunaren aurkako delituagatik. Emakumeen aurkako indarkeriarekin lotuta ere, Gasteizen atzo 2 gizon atxilotu zituzten ere indarkeria matxistagatik. Euskal sindikatuek langileen estatutua hobetzeko eskaera luzatuko diote Espainiako gobernuari gutxieneko soldata propioa kudeatu ahal izateko. Bilbon gaur goizean eginiko agerraldian azaldutakoaren arabera, ELA, LAB, Steilas, Hiru eta Etxalde Madrilera joango dira, Galiziako eta Kataluniar herrialdetako beza sindikatu subiranista batzurekin batera, lanbide arteko gutxieneko soldata deszentralizatzea helburu duen bilera gauzatzeko. Hau aldarrikapen estrategikoa dela uste dute sindikatuak. Gabon guztioi eta ongi etorri urtarriaren 27ko albistegira. Gaztetxeen aferek epaitegiak hartu dituzte gaurkoan. Alde batetik, Donostian guardetxeako 2 kideren aurkako auzia egin dute. Bertan izan da Udane Arbeo. Donostiako epaitegi aurrean 21 lagun elkartu dira goizetik elkartasuna adierazteko, izan ere guardetxeko 2 gazte deklaratzera deituta zeuden, usurpazio delitua egotzita Donostiako udalak salatu baitzituen. Dirudiena da, epaiak ebatzi du ez dagoela zigortzeko froga nahikorik eta beraz sententziaren zen gelditzen dira eta absolbitzea espero dute. Badirudi proiektua hasieran desalojatzeko asmoakin zegoela udala, baina oraingo mugimendu hau ikusita eta guardetxeak daukan babesa ikusita ez dago ezer itxita eta gazte hauek espero dute datozen egun, aste eta hilabeteetan harremanetan jartzea gazte hauekin eta guardetxeak bizirik irauteko asmoa ote duen ikusiko da bertan. Argi geratu da ez dagoela gure 2 kideak zigortzeko froga nahikorik. Beraz, orain sententziaren zain geratzen gara eta absoluzioa espero dugu. Aprobetxatu nahi dugu momentu hau, udaletxeri eskatzeko desalojoa baztertu eta bertan ari den proiektua lantzen ez respetatzeko. Durangon bestalde, Kinu gaztetxearen aurkako epaiketa ospatu da, baina auzia bertan bera geratu da behin-behinekoz, ahalik eta gaztetxeko kideen eta Sabadell bankuaren arteko elkarrizketak amaitu arte. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Bertan bera geratu da astearte goiz honetan Durangoko epaitegi honetan Kinu gaztetxearen aurkako epaiketa, izan ere bi aldeak ados jarri dira eta 60 eguneko epea dute adostasunera heltzeko. Joan gara epaiketara Sabadell bankuagaz negoziazioak zabalik dauzen bitartean, beraz gure epaiketarako proposamena izan da epaiketa momentu zertan bera gelditzea negoziazio horrik aurrera segitan daurien bitartean. Hau da, portu onera badoaz edo espadoaz, momentuz epaiketarik ez egotea eta aurrerago akordiorik ez egotekotan Sabadell bankuagaz, gelditu da aukera epaiketa edo prozesua berriro zabaldu ahal izateko. Euskal Konfederazioak Euskara larrialdi egoeran dagoela Ipar Euskal Herrian salatu du hiztun kopurua eta erabilera etengabe jaisten ari direlako. Egoerari aurre egiteko, Euskararen koofizialtasuna aldarrikatzeko mobilizazio erraldoia deitu dute azaroaren 21 Baionan.
Euskara Ipar Euskal Herrian larrialdi egoeran dagoela salatu du Euskal Konfederazioak astelehen honetan, Baionan. Ohartarazi dutenez, azken datuek berretsi dute hiztun kopurua eta erabilera ahultzen ari direla. Urte tardiz gogoeta sakona egin ondoren 3 ondorio atera dituzte. Euskara lehentasun politiko eta sozial bihurtu beharra dutela, hiztun berriak masiboki sortu behar dituztela eta euskaraz bizitzeko baldintzak bermatu beharra dituztela, egunerokoan zein arlo guztietan. Funtsezkotzat jo dute euskararen koofizialtasunaren aldarrikapenari bultzada ematea, euskaldunen hizkuntza eskubideak erdigunean kokatuz. Momentu giltzarria da, orain ez badugu zerbait egiten, badakigulako euskararen etorkizuna zein izanen den, beraz horregatik erraten dugu euskaldunok eta euskaltzaleok aktibatu behar dugula, urrats berri bat edo jauzi berri bat eman behar dugula, eta gure helburua Euskal Konfederaziotik hori bultzatzea da. Abiatuko duten fase berri honen lehen urratsa herriko bozetan kokatuko dute. Izan ere, Euskal Konfederazioak hautagaien interpelazioa egingo du euskararen aldeko barometro baten bidez. Helburua azaldu dutenez, herriko etxeetatik euskararen aldeko hizkuntza politika ausarta garatzea izango da. Hoiek horrela jakinarazi dute udazkenean mobilizazio erraldoi bat egingo dutela euskararen koofizialtasunaren alde indarrak biltzeko. Hortaz, azaroaren 21ean Baionako kaleak betetzeko deia egin dute. Pasaden urteko azaroan, artxibatutako adingabe baten salerosketa kasua ireki du berriz Nafarroako auzitegiak. Tuterako epaitegiak auzia azkarregi itxi zuela iritzi du orain epaileak. Pasaden urteko azaroan artxibatutako adingabe baten salerosketa kasua ireki du berriz Nafarroako auzitegiak. Hainbat froga adierazgarri egon arren, Tuterako epaitegiak kasua artxibatu egin zuen adingabearen deklarazioa jaso ondoren eta fiskaltzak erabaki horren aurrean helegitea jarri zuen. 5 pertsona epaitu zituzten kasuaren harira. Ikerketaren arabera, bikote batek 5.000 euro eta 5 alkohol botilaren truke 14 urteko alaba saldu zion Lleidako familia bati 21 urteko semearekin ezkontzeko. Hala ere, epaiketan ustezko biktima deklaratzera deitu zutenean, dena ukatu eta Lleidan borondate zegoela adierazi zuen. Ondorioz, epaiak kasua artxibatu zuen. Dena den, Tuterako fiskaltzak helegitea aurkeztu zuen epaiaren erabakiaren aurka. Ebazpenak gainera adingabea ageriko arriskuan dagoela ondorioztatu du eta azpimarratu du babes bereziko tutoretza behar duela gizakien salerosketaren eta hertsapenen biktima izan delako. Orain Nafarroako auzitegiak fiskaltzaren helegitea aintzat hartu du eta kasua berriro irekitzeko agindua eman du. Epaitegiaren arabera, auzia artxibatzea erabaki goiztiarra izan zen eta adingabea 21 urteko gazte batekin eskontzeko saldua izan zela frogatzen duten adierazle sendoak daude, naiz eta biktimak bere deklarazioan hori ukatu eta familia berriaren baitan borondate zegoela adierazi. Halaber adierazi du auzia artxibatzean indargabetu zen urruntzen neurria zuzenbidearekin bat datorrela. Datorren martxoaren 26tik aurrera, Nafarroako joko aretoetan sarbide kontrola ezarrita izan beharko dute. Urtebeteko epea izan duten neurria indarrean jartzeko, lurraldeko joko eta apostuen araudi orokorra onartu ostean. Datorren martxoaren 26tik aurrera, Nafarroako apustuetxeek derrigorrezko sarbide kontrola izan beharko dute. Data horretan urtebete beteko da joko eta apustuen erregelamentu orokorra indarrean jarri zenetik. Ordutik aurrera, joko aretoek, kirol apustuen lokalek eta bingoek sarera zerbitzu aktiboa izan beharko dute, ate nagusiaren ondoan kokatua, identifikaziorik gabe inor sarrez dadin. Sarera kontrolaz arduratzen den langileak edo sistema automatikoek pertsona guztien nortasuna egiaztatu beharko dute. Nana, aiza, pasaportea edo baliokidea aurkeztuta. Adin nagusitasuna eta jokoan sartzeko debekuen erregistroan inskribatuta dauden ala ez egiaztatzeko. Datu basearen araudia errespetatuz. Era berean, ostalaritzan dauden apustu makinek derrigorrezko identifikazioa eskatuko dute erabiltzeko, 3. esku hartzerik gabe. Neurri hauen helburua kolektibo ahulenak babestea da, adingabeak eta gizarte bazterkeria jasateko arriskuan dauden pertsonak lokal horietara sartzea saihestuz. Gainera, apustu makinek atseden egoeran egon beharko dute erabilerarik ez dagoenean, soinu, argi edo ikus estimulu gabe. Araudi berriak Nafarroan jokoaren kontrola eta prebentzioa indartuko ditu.
Elkar argitaletxea zigortu du Donostiako merkataritza arloko epaitegiak ertzainak musika taldearen errepertorioa baimen legalik gabe ustiatzeagatik. Donostiako merkataritza arloko epaitegiak Elkar argitaletxea zigortu du ertzainak musika taldearen errepertorioa hainbat plataforma digitaletan baimenik gabe ustiatu duelako. Horren ondorioz, 21.463,5 euroko kalte ordaina ordaindu beharko die taldekideei. Javier Saiz Txampi, Enrique Sainz Kike eta Josu Zabala taldekideek salaketa jarri zuten elkarrek hainbat urtez haien abestiak baimen legalik gabe erabili dituelako eta sortutako diru sarrerak behar bezala banatu ez dituelako. Auzitegiak ebatzi du delituaren zati bat preskribatuta dagoela. Hori dela eta 2018ko irailaren 6 arteko kudeaketari lotutako arau guztiak sententziatik kanpo utzi ditu eta data horretatik 2025era arte egindakoak bakarrik hartu ditu kontuan. Epaileak ondorioz elkarren jarduna kudeaketa delitutzat jo du eta 21.463,5 euroko kalte ordaina ezarri dio eragindako kalte ekonomikoen eta min moralaren ordainetan. Dena den, argitaletxeak sententziaren aurkako helegitea aurkezteko aukera izango du. Pasaden astean, kirolaren arbitraje auzitegiak atzera bota zuen Espainiako Pilota Federazioak Euskadiko Euskal Pilota Federazioaren ofizialtasunaren aurka jarririko helegitea. Hala badirudi ofizialtasunaren mugarria bertan dela eta guztioni buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gaurkoan platora Jose Mari Mitxelena, Euskadiko Euskal Pilota Federazioko presidentea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Zuei. Pozik pasaden asteko ebazpenarekin imaginatzen dut. Bai, pozik eta konforme, ez? Esango nuke gehiago konforme bezala pozik baino gehiago. Orain esperoan, zein da, zer sentitu zenuten hori erabaki hori plazaratu zutenean? Begira, Donostian negoen, San Sebastian egunean, nire alabak damorrada bat jotzen, eta zanioten olako redoble pixka gehiago emateko ospatzeko, ez? Bai, printzipioz, poza. Espero zenuten ebazpena hauxe izango zela? Beti daukauzu esperantza hori, ez? Baina beti erabakia nola bai dagoen beste batzun eskuetan, beti ere zalantza dituzu. Zuk ez dezu kontrolatzen, ez dago zure gain, baizik dago beste batzuk, eta beste batzu horiek ze iritzia duten, ze asmo dituzten, ze erabakiak hartuko dituzten, beti zalantzan. Erabaki hau behin betikoa dela esan daiteke, naiz eta badago oraindik Espainiako Pilota Federazioak badauka zirrikitu judizial txiki bat, Suitzako justizia auzitegiaren gana jotzekoa, baina esan daiteke behin betikoa dela oraingo erabaki hau? Ni behintzat nahiago dut zuhur jokatu eta bazpare epeak pasatzen utzi. Ze 30 eguneko epea daukate rekurritzeko Suizako epaitegietara, ez? Egingo duten edo ez dakigu. Erabakia 53 orrialdeko erabaki bat izan du da, oso landua, oso teknikoa, hor gauzak nahiko argi uzten dituzte, baina agian Espainiako Federazioak beste era batera pentsatzen du eta igual rekurritzen du. Zer da, nik uste, oztopo handiena? Dirua. Azkenean, tasa da epaitegi bat pribatua, futbol munduak montatua, futbolentzako eta futbolen tasakin. Orduan, oso arestia da. Gainera, oraingo epaitegi honetan koste guztiak bere gain daude, eta ez dira txikiak, eta nik uste orain rekurritzen baldin badute, oraindik ere gasto aldetik askoz ere garestiagoa dela. Orduan, horrek ere pentsatzen dugu, seguru aski, pentsarazi edo bi aldiz pentsatu beharko dutela erabakiak hartzerako garaian. Baina zer egingo duten, egia esan ez dakigu. Hori da judizialki eman dezaketen azkeneko pausaz, bide judizialak amaiera bertan dauka? Bazituzten beste bide batzuk, baina ez dituzte jorratu eta epea bukatu dira. Gure ustez.
baina igual dago beste zerrikituren bat. Hoi azkenean abokatuak eta badaude hortan nahiko jarrita daudenak eta ez dakit erabiliko duten. Gure ustez ez, baina baliteke. Printzipioz ematen duna da bakarrikan 30 eguneko epea daukatela Suizako epaitegietara jotzeko. Beste zerbait izango luteke, bazuten, ez dute erabili, baina beti ere zalantza daukagu beste zirrikituren bat bilatuko ote duten. Eta erabaki honen ostean, jendeak ulertzeko, zein puntutan dago ofizialtasunerako bidea? Jada Euskadiko Euskal Pilota Federazioa ofiziala dela esan dezakegu elegite hau alde batera utzita? Bai, gu abenduaren 28-tik, 2024ko abenduaren 28-tik, gu Nazioarteko Federazioko kidea gara. Eskubide guztiekin eta behar ditugun bete beharreko guztiekin. Guk txapelketak jokatu ditugu, antolatu ditugu, eta ez da inongo arazorikan izan, kirol arloan. Beti izan du da zalantza despatxotan edo bulogetan eta epaitegietan. Baina kirol arloan guk normaltasun osoz jokatu eta antolatu ditugu ekitaldiak. Eta behin bide judiziala amaituko bada, erabaki honen kontra egiteko beste moduri badago, alor politikotik egin dezakete zerbait instituzio edo kirol erakundeek hartutako erabaki horre aurka egiteko? Zalantza genituen, adibidez, Espainiako hauteskundeak izango balitz, eta PP Bosek irabaziko baluteke eta kirol legea aldatu. Orduan, erderaz esaten dena, kon karakter retroaktibo hori guri posible ziguten jarri edo ez. Batzuk esaten zuten baiez, besteak ezetz. Nazioarteko Federazioa Espainian baldin bat zegoen, nola bai duen bere soziala edo hemen, Espainian, orduan baldintzatuta dago Espainiako legeetaz. Orduan, lege hori aldatzen baldin bada, posible diote obligatu Nazioarteko Federazioari hori betetzen, posible dute esan ez, orain artekoa pasada, eta baina hori zukatutako erabakia izango da mendikan aurrea. Edo ez. Igual esaten dut, azkeneko bi Euskal Herria, Euskadi hor baldin badago hori ere, zalantzak zeuden Nazioarteko Federazioa Espainiako lurraldean bazegoen. Baina ja baita ere, erabaki dute Nazioarteko Federazioak Espainiatikan badijoala, Pamplonatikan badijoala. Ez dute oraindik erabakia hartu ze herrialdetara joango diren. Oraindik onartu gabea dago. Baina erabakia hartu dute Espainiatik joatea, bai, zergatik esaten dute, guri nahi ez diguten lekuan, edo gaizki tratatzen diguten lekuan, ez gaude. Eta orduan, erabakia hartua dago Espainiatik joatea. Eta lege aldaketa horrek ez lioke eragina izango, ze demagun joaten direla Argentinara. Orduan, Nazioarteko Federazioak egon beharko luke Argentinako legediaren menpe, baina ez Espainiakoan. Orduan, posible dute Espainia nahi duten aldatu, beraiei ez diolako eragina egiten. Eta alde hortatik guri ere mesede handia egingo digute. Lasaitasun ere emango du halako mugimenduak. Txarri izango litzake, lege aldatzen baldin badute, beste federazio batzuk guk egindako bidea nahi izango baluteke, orduan bai ateak itxiko liotekela. Baina bat lortzen baldin bada, baina guri ere gustatuko liguke gu bakarrikan ez egotea eta federazio bat gehiago gurekin batea egotea. Eta jokalariek momentu honetatik aurrera eta behin guzti hau hori bide judiziala amaituta eta gelditzen denean
Euskadiko Euskal Pilota Federazioekin jokatu beharko dute, administratiboki federazio bat edo beste aukeratzeko aukera izango dute, legalki edo ofizialki nola izango da hori? Hemen, hiru herrialdetako, esango nuke Euskal Herriko pelotari guztiak izango dute aukera jokatzeko bi selekzioekin. Iparraldekoak jokatu bakarrikan, momentu honetan bakarrikan posible dute jokatu Frantziakin, baina ate bat ireki zitzaien. Txikia ez dela nahikoa, ez da nahikoa, baina gu saiatu gara iparraldeko eta napar guztiak gurekin jokatzen. Guk ez genuke nahi bihar guekin jokatzea, gaurtik. Eta eman ditugun pausuak guk eman ditugu, nahi ditugulako naparrak eta iparraldekoak gurekin jokatu. Zein jarri digute oztopoak? Naparrak eta iparraldekoak. Gauza bada gure nahia eta bestea da beraien nahia. Izango dira pelotari batzuk gehiengoak, igual gurekin jokatu nahi dutenak, bai naparrak eta bai iparraldekoak, baina bere federazioak ez dute baimenik ematen. Orduan, zer posible da, ez da badoi asko izan dugu, ez? Eske naparrak ezin dute jokatu ez dute baldintza berdinetan. Begira, gu, orain 2000 urtean, kainean, Espainiako Federaziotikan atera egin ginen. Eta egon du gara, 25 urte, ez geundela, ez alde batean, ez bestean, isla bat bezala, bizituga 25 urte, esaten da erderaz, la travesía del desierto, eta hori inorkeztu nahi. Baina guk egin dugu. Ze posibleko litzake egin? Pues Navarrak Espainiatik atera. Eta gurekin etorri. Gure esku dago? Ez. Naparrak hartu behar dute erabaki hori. Momentu honetan, politikoki, egoera nola dagoen ezin dutela? Bale, baina erantzunkizuna ez gure gainekarri. Guk ez garela nahikoa egiten ari naparrak eta iparraldekoak gurekin jokatzeko. Alderantziz da. Guk nahi dugu. Aleginak egin ditugu. Eta izan ditugu bilera pila bat, ordu pila bat, baina azkenean erabakia beraiena da. Eta beraiek hori erabaki dute. Pelotari gehienak ez dutela horrela pentsatzen, baina azkenean pelotari horiek federazio batekoa dira eta federazio horiek hartu behar dute erabakia. Baita ere esaten dute nazioartekoak, printzipioz, naparrak ateratzen baldin dira Espainiakin eta gurekin etorri, nazioartekoak ez du ezarre pintatzen. Euskadiko selekzioa da. Jazta, punto. Baina pausu hori eman behar da. Baina guk ezin dugu hori eman, bestek egin behar dute, Baina ikusten ari naiz, oraindik erantzunkizuna gure gain dagoela eta ez dago gure gain. Nafarroako Federakuntza Espainiakotik ateratze hori posible ikusten duzu etorkizun labur baten edo oraindik bide luzea? Hoi beraiek esan beharko dute, nik uste egoera politikoa dagoen momentu honetan oso zaila daukatela. Baina gu dela 25 urte atera ginen, baita ere. Eta 25 urte oso zailak izan du dira. Oso zailak. Baina hor jende asko lan asko egin du. Eta begira nora iritsi garen. Erreza ez da, eta ez da izango. Baina azkenean apustu bat edo erabaki bat hartu beharko duzu. O batekin jun edo bestekin jun. Baina erantzunkizuna bere haiena da. Ez dezatela eskatu erantzunkizuna bestei. Beraz, momentuetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako jokalariek Euskadiko Euskal Pilota Federazioarekin jokatuko dute. Bai, posible dute gurekin jokatu, hemen 3 herrialdeetan, gutxienez, 3 urtez erroldatuta egon badira. Adibidez, guk orain Euskal Selekzioarekin jokatu dituzte naparrak. Jokatu dute, Naparruan jaioak, Naparruan bizi direnak, baina bere lanangatik edo ikasketengatik hemen 4 edo 5 urte egondu dira erroldatuta, horiek posible dute jokatu. Eske bate bakarra, eskaini jogu pelotari bati baino gehiago.
Pelotari ez ditu esango zenbakia, baina batzuk, pelota batzuk. Baiezko bakarrikan batek eman digu. Batek. Besteak nahiago izan dute, Espainiakin jokatu. Posible ez duten gurekin jokatu. Posible ez duten. Baina esan dute, nahiago duten Espainiakin jokatu. Horren aurka ezin dugu zer egin. Eta hemengoak ere, posible dute Espainiakin jokatu. Hau da, nazionalidade berdinarekin, porque Euskadiko selekzioarekin jokatzeko behar dezu bai edo bai Espainiako nazionalidadea. Bai? Orduan, hemen bizi direnak daukate aukera gurekin jokatzeko eta Espainiakin jokatzeko. Bilek. Aukera dezakete. Bai. Baina gauza bat, lehendikan Espainiakin jokatu dutenak, badute pelotari bat baina gehiago, horiek posible dute aldatu eta jokatu gurekin. Aldaketa bat uzten da. Hau da, orain arte Espainiakin jokatu dutenak, edo guain Espainiakin jokatu dutenak, daukate aukera Euskadikin etortzeko. Ez dago eperik. Posible dute gurekin jokatu. Hori bai, gurekin jokatzen dutenean, ja ezin dute Espainiara bueltatu. Eta alderantziz, gurekin jokatu dutenak, orain, posible dute Espainiakin jokatu, bai. Edozein momentute, posible dute aldatu. Baina gero ezingo dute berriz Euskadikin jokatu. Bakarrikan uzten da aldaketa bat egitea. Jose Mari Mitxelena, mila esker Amaikara telefonagatik. Zuri. Mila esker. Gaurkoan, Mildeo taldearen galduta bestearekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Aldiz, burura etorri zait, bizitza zerote den, eta zergatik zentzua bilatu behar zaion, esaten dute zoriona aurkitzea zaila den.